Aritz, zelan ikusten duzu urrengo partidua Bartzelona aldean? Bueno, ba, partido, ba, bueno, Bartzelona ezagututa, ba, partido zaila, jokalari ona dituzte, talentu askokoak, kalitate askokoak, eta bueno, asko jokatzen duen ekipoa da, baina bueno, azkenean, bueno, beraiek ere bere akatsak ukiko dituzte, eta bueno, gu aprobetxatzean ditugu, bakigu zen modatako jokoa egiten duten, eta bueno, azken finean aste guztia entrenatu dugu horretan, eta bueno, uste ekipoa sendo goten bada, ba, aukera ditugu ba, hiru puntuak etxera hartzeko. Eta azken etorri dien azken jokalaria ja hasi dire ba, jokatzen eta gol bat sartu dago eban, Julen Jonek beste bat eukin dago sartzeko, zelan ikusten duzu euren lana? Ba, oso ondo ez, agena daude hemen entrenatzen, ja adaptatzen ari dira, Juen lenguan gola sartu zuen, minutuak izan zituen Julen Jo baino gehiago, baina gian oso pozik biekin, eta bueno, azkenean hemen daude denak aportatzeko, eta bueno, gu uste dugunean, bai nire taldea eta bai nik ateratzen direnean, ba, aportatzeko gehien bat, eta azkenean ba, hemen daude bitartean, ba, beste bat gehiago dira, eta gurekin topera gomar dute, eta saiatu ahalik eta gau beren egiten.